Badira da 58 urte udaberri martxan jarri zenez geroztik, taldeak gora-bera beti eutsi izan dio dantza talduta ezagutarazteari, eta horrekin batean noski euskal kultura bizirik mantentzeko lan egin izan du. Horregatik, datorren martxoaren 28an Haur Gazte Naiz helduei begirako eguna prestatu dugu. Bi egitasmo izanik ere, Tolosa Euskal Doinu, dantza eta tradizioz betetzeko gogoz gara egun osoan. Urtero egin nahi dugun bezala, Tolosako dantzari txiki eguna ospatuko dugu aurten ere, eta 9. izangoa. Euskal Herri osoko hainbat talde gonbidatu ditugu gurera, Lapurditik Hendaiako Akelarre, Aragatik Amurrioko Aiara dantza taldea, Nafarroatik Lesakako Tantirumairu eta Tarrabiako Idoski dantza taldeek, Bizkaiatik Etxoko Itxartu dantza taldea, eta azkenik Gipuzkoatik Errenteriako Erintza, Oiartzungo Haurtzaro, eta nola ez, Tolosako Udaberri dantza taldea izango dira ikusgai. 11 herritan hasita, Tolosako kaletan barrena ibiliko dira, Alde Zaharren batzuk eta San Frantzisko ingurun bestek. Eguerdialdea berriz, ordu batak ingurun, guztik Plaza Berriin elkartuko dira, elkarte gastronomiko eta amatera bazkaltzeko. Arratsaldean emanaldi nagusia izango da Plaza Berriin, eta talde bakoitzak bere herri edo probintziako dantzak eskainiko dizkigu. Euri egingo balu berriz, goizan Irukieko frontoian arituko dira aurrak eta arratsaldean zerkausian. Dantzari txikia amaituta, helduentzako euskal festa hasiko da, erromeria. Azken urteotako ohiturari jarraituz, musika poteoa egingo dugu iluntzean, eta 8etan hasiko gara Zumeta tabernatik. Jarraian, zerkausian bilduko gara, 9etan, lagun giroan afaltzeko. Horrela, eta agoruz doan ekitaldi horri merezi duen amaiera emateko, herri afari goxoaren ostean, izenak berak dioen bezala, erromeria izango da Tolosaldeko Zesuma taldearen eskutik. Atxeden aldian berriz, Larrain dantza herrikoian parte hartzeko aukera izango da, udaberriko helduen ikastaroetako kideekin batera. Euskal giro atsegin duten herritar guztiak gonbidatu nahi genituzke ekitaldi honetara. Batetik, euskal kultura bizi-bizi mantentzeko, eta bestetik, gau benetan atsegin eta laia igabarako dugulako. Horretarako, afari txartelak salgai izango dira 15 eurotan, ikatza, xirimiri eta Orbela tabernetan. Derrigorrezko ez bada ere, eskertuko genuke bertaratzeko asmoa dutenak jantzi tradizionalekin atonduta etortzea. Euskal kulturara hurbiltzeko saiakera honi zentzua emango bailioke. From the corridor